Badakigu, bakera eta bizikidetzara daraman bidea, arkaiz gogorrean ireki behar dela. Pazientziaz eta irmotasunez, baina ireki daiteke, bai horixe. Jakina, zenbat eta asko gehiago bidea irekitzeko, orduan eta errezagoa eta ezkarragoa izango da tontorrerainoko bidaia. Hortaz, gaurkoan ere herritar guztiei helarazi nahi diagu deia. Auzolan handienetan parte har dezaten. Gaur mendian batu gara, bihar herrian, eta datozen hilabetetan izan bidea dinamikaren baitan deituko diren dozenaka dinamiketan. Segi ezagun bidean tontorreraino, preso eta ieslariak etxean izan arte. Izan bidea ibiltarien sarea.